Arpetik etxepera eta etxepetik hormaetxera. Durangaldean galde, Oiz mendiaren magalean, berrizko Sailobente auzuneko Besoita hormaetxea baserrian. Hemen argi sumatzen da etxeak auzuneka batu zirela eta eraketa zahar honek erdi arora garamatza zuzen. Horixe erakusten du Gerediaga elkartearen eskutik Gakoa Kultura eta Ondarea enpresak baserriari buruz egindako ikerketak. 2014ko arkeologia lanak ardatz nagusi bi izan zituen. Lehenengo eta behin egin genuen indusketa arkeologiko bat, baserrien barruen, eta gero baserriko hormen irakurketa ere egin genuen. Ikerketa egiten genbiltzala konturatu ginen, esku artean genituen datuak oso garrantzitsuak zirela. Izan ere, indusketa arkeologiko horrek agerian jarri duenez, gaur eguneko harrizko baserria dagoen tokian, aurretiaz bi etxola omen zeuden. Haien abezuloak aurkitu baitituzte eta zulo barruetan alegarauak eta egurrika zondarrak. Lehenengoa zaharrena borobila zera eta bigarrena apurtxu bet luzeagoa. Aukera izan genuen datatzeko bigarrena. Ikatz bat aurkitu genuen horrelako poste zulo batean. Horri esker badakigu etxetxo hori 11. mendekoa dela. Beraz, datu zientifikoak eskuan direla, Besoita hormaetxea baserriaren sorburu izandako etxolen lorratzak Euskal Herriko zaharrenak dira. Baina azterlan honek oinarri arkeologikoa izan arren, beste hainbat adar ere aztertu dira. Besoita hormaetxea baserria eredu hartuta, Euskal Herrian ekoizpen sistemetan eta bizimoduan izan den bilakaera argitzeko aleginean. Erdi Aroko garai desberdinetan etxola bi izan ziren hemen. Ezak jotako sasoi gogorrak ziren. Nekazaritzak, nekea bai, baina saria urri ematen zuen. 16. mende hasieran ordea, nekazaritzak indarra hartu eta uzta aberatsak ematen hasi zen. Eta ordukoak ditugu harrizko baserria, dolarea eta garai dotorea. 18. mendean dolarea kendu eta haren lekuan ikuilua egin zen. Abeltzaintza sendotzeak aldaketa nabaria ekarri zuen euskaldunen bizimoduan. Ondarea zabaltzeko asmoz egindako ikerketa honi esker, gure usteak ez dauka ustelik, egibidean jarri gara, eta lotxabarik esan genezake olerkariarekin batera, gure sustra hierroak zeinen urruti. Azken finean horretan datza kontua, ondareaz gozatu, ezagutu eta babestu bebai. Berrizko Besoita, Euskal Herriko baserrien sorkuntzaren aztarnarik zaharrenak agerian hormaetxe barruan.